κάτι από μύτια και τα όρκο σαπίδα, μα θα πείτε κόλα σε κάτι που μου τσάω με μεν, που δεν θα σώσω. Ετά, σε τώρα, αλλά για σε σιγούν. Πολύ και καλή γαλιά, μόνο εφού κατού, αούδα με στη γαλιά. Η ειδίτσια μα μου λυσούν. Το ιστορία ρίγο πολιτικά, κομπάρα σε ουδητέρα δύο αγίνιες, σάρτερεν εις γλώσ, αρέν ως όαν τσέκο σάρβεϊτ, γυρουλίτσιν σάιν. Εσπάρμι ψή βατέαν, ηλού περσόναια εσπάρμιγαν ερνεγατουάν. Ελκάρεκιν εσέρτερακο γαούσα εσδίγελα. Όγρα ωρέτακο όσο γαρδέν αγέτη διδέν η ιδέια εδέ υπόρταντεακ δίνα. Πατάδα, γουρέ κίντσακ διδέλε υπόρταντεακ, σέργαρεν δεφίνιτσικο ορδούαν. Ες γουρέ ιδέαλακ, λο γουρέ ιντερτσιβάν. Βέστη ιδέια δά, βέστη νικούς παιγίακ, σαρβάτσεν εδώ κοντένατσεν, καϊτού εδά ασκενέα. Αργάτικ, βεαβαλά, ινφράγνουακ, βεστέακ δίνα, εσάντη υφαμάτουα. Pentsatu nuen horren pare bat urte, gure politikaren uiz kloz ezagarri horiek desagertuko zirela. Atea zabalduko zela, eta erdengo zirela euskal politikaria kanpora zerbait adostu eta egitera. Eta ikusten denez ez da lako libertatu, ez gertatuko. Orduan niretzat oso garri borrezkoa da gure historia politikoaren autokritika konpartitu bat. Uizkloz horren kritika bat eta politika egiteko modu berri bat definitzea elkarrekin. Politika uizklozaren justu kontrakoa izan behar delako. Eraikuntza adostu eta irekin. Orduan, ideia bat denago entzat dirako. Uizkloz zaharreko hiru pertsonaia putzoren horrezkari izan direnak, baina autokritika egiteko gauza izan direnak. Xabier Azalluz, Jesus Eiguren eta Patxi Zabaleta. Zarek arazen duzekin, jortatu jarri ginen, baina osasun egin soma kaldabit, eta baita ere, aurreko trimesteako nahi genuen Jesus gurekin izatea, eta baita ere mazosun ez makarri dutzen, gaur ere ara, etorri zegu, bizka makar dutea jonta, ibilerako eta jalentu da jonta, eta bizka makar etorri zaigu, baina onamendu gurentzat, eta ala bukatzen zuen Josoa Zarrorin biak izatea. Jesus eguren bai, gauze izan da, azken handian nahiko autokritiko izateko. Baina tira, horretzen duzu ideia, azken mende ariaren erretazo autokritiko konpartitu bat konposatzea, orduko protagoniste batetik. Eta beraz, hortarako ekarri dugu, Jesus. Beno, esagutzen duzue, Euskadiko Alderdi Sozialistako presidente hainbat urtetan izan dakoa, eta Euskal Politika, parte handi esan duena, bai Euskal Politika ezkentan eta bai bidea horretan. Eta beraz, besterik gama da, berak emango dio ditza. Eskarrik asko, zure hitza dut. Eta eskarrik asko baita ere, onera konbidatu da izateatik. Galdetu zidatenen, baietz, nik uste darrezeki esan nuela, gio konturatu nintzen, ezoizko toki batera joan behar nuela, behar bada gai hauetaz gaieki ez nekiela, eta kezka sortu zitzaidan. Eta gero esan duen bezala, azkenean nire gripeare, bai? Osa, ia belarretik deluta ekarri nago. Baina, bon, eskertzen dizuet, eta gainera gustoratu, no? Aforratu zen, eta gustan. Zerta zitzegin, alde batetik, batetile bat dut bat hemen, baina nire gaia pixka bat aldatzen jindala irutu zat korrega etortzen zidan neurrian, ez da? Horren identitatea, gero azarrion handiak egiten zituen galdera batzu, danetik, danetik pixka bat nahaztu gero, ez da gizu, haitxe zaten, nire haitxe zaten. Ba. Hemen, zarri honen dira saltzen ditu galderen artean hau edo, ez da? Garritzen dut erantzuteko galdera izango direla. Horrenekoa da zer da politika erakuerdu. Ez dut esan, baina behin dira esan erret
dira politiko jartzen dela, ezta? Ez naiz ez espertoa literaturan da gauza hauetan. Osea, zer barririk ez, espero aspekto horietan. Ezik eta politika aldetik begira da. Ezta. Bueno, aurreneko aldera esan zer da politika gaur egunean. Ba, nire uste politika gaur egunean betikoa, politika berdintzua izan da orain eta lehen. Azken batean, batzuk agindu, eta beste batzuk, ba, agindutako ari. Naiz eta gero hori, zer unza regimen politiko eta bizi izan, modu diferentara egiten da, ezta. Eta demokrazian, egin behar nuke dudare gabe, jendea kontuan hartuaz eta jendea beraiek erabakiak, erabakiaz gozuan. Beste galdera dator, zer da demokrazia ez bada jendearen parte hartzea. Esan dugu da askotan demokrazia degeneratzen ari dela eta gero jendea urrutirago dagoela politikatik eta politikoek ba, klase autonomo bat bezala bihurtu direla, ezta. Hori ez da horrela, ezta. Ni nire ofizio bat gara egiten derecho konstituzionala erakusten nuen eta dare hartan egiten egiten analisis bitartez ba, garbi ikuste zan demokrazia gero eta gehiago jendeare eskuetan zehola uste zanaren kontra ez politika entzala urrutiratu jendearen handi, baiz eta jendeak gero eta gehiago agintzen zuela politika. Aurren adukagu demokrazia liberala, hor egia esateko ba, jendeak edo onduenak botoak ematen ditu, eta agintariak agintzen du, baina gara gertan etxe goen autatuen eta autatzaileen artean harreman handirik. Orduan bai etzala demokrazio benetakoa edo demokrazio partizipazioa. Bigarren maila bat tortzen da demokrazia dena demokrazio soziala, esaten dut. Demokrazia ja gizartera zabaltzen dena ba, alderdi politikoen bitartez, irratiaren bitartez, baina bat ipat alderdi politikoen bitartez. Parte handi hartzen dut lego politika. Eta nik uste dut oain gaudela ba, irua fase batean ez da. Eta hainbeste jatzen da demokrazia partizipatiboa galtzen ez, baizik eta sortzen ari dela momentu honetan. Alde batetik ez dago gobernu bat bakarrik ba, ia egunero sondeoak egiten ez dituenak jendeak zer pentsatzen du, ezta? Orduan ez da lehen zela aukeratuta la urtean ikusi arte, baizik eta egunero gobernua jendeak zer pentsatzen duen investigatzen egoten da. Eta beste aldetik gizarteak politika behin baino gehiago kondizionatzen du. Azken batean opinion publika esaten dana sortu dalako eta iritzi publiko horren kontra ezin daiteke lako politika egin. Osea, ez laudik egin izan hartuzkundeak esan ezagun politikoak egunero begira daude iritzi publiko hori nondik nola dijoa. Eta gainera,
ikusten de doain gaudela ja aldaketa oso izugarri baten aurrean, eta da informatika politikan sartzea, edo bizitza guztia sartzea, ez da. Informatika den bitartez ja harremanak politikoen eta gizartearen artean ja asko zestuagoa egiten dira, organizatzeko moduak aldatzen dira, eta gini ez da gehiagiri entenetzen den informatika ez baina. Esante baterako horren sortu da fenomen hau Podemos eta da, ba, esaten dute informatikaren bitartez izan ez balitz, ba, zaila zela sortzea. Orduan, gai untaz nik ikuspegi positiboa daukat. Demokrazia gero eta gero demokrazia gehiago egiten ari da. Ez da osoa da, momentu bat krisi biz batean egotea, sistema politiko kokertu bat, edo nazio bateko politika, eta bat, baina, bueno, nik uste dut krisi biz horien atzetik demokrazia gehiago etorriko da. Baita ere galditzen du hemen zer espazio uzten dioten botere militar, finantziero eta ideologiko politikoek jendeari gauzak erabakitzeko. Nik uste botere militarak gaurko egunean ez duela asko haintzen usten danaren kontra ez da. Ez gaude militarrak agintzen zuten garaian ez da. Ez daukate indarri, uste dut. Baina, bai uste dut mundu finantzieroak egia dela gaurko agintzen duela politika. Ez da. Eta bizi dugun, fin, desazor zinuelo hau eta krisis hau batipa arrozoia nahi zen. Alda bat ezin krisis hau, baina arrozoia dela ez dakigula zeinek agintzen duen eta zeinek erabakitzen duen ba, guri afektatzen dizkigun gauzak. Eta azkenak urte hau ba, oso baruan izan dira gai hortan ez da. Ikusten den banku bateko presidenteak gehiago agintzen dula ia gobernuko presidente batek baino gehiago. Beste aldetik gara egotean Europa fin, zerbait itxaropentzua sortu zen, baina gaur egun ba, teknokrata, ekonomiaren inguruan dabilen jendeak hartzen ditu erabakiak, eta horrez da horrez eskerri eskubi dana berde pentsatzen dute eta okerra horrein di esaten duten ez gu pentsatzen dugu Europan listoena gobernatzen dutela esaten dute tontoen gobernatzen dutela nazio horretzak sobran daukana Europara behartzen duela nuazta ordua egitea da gaurko problema demokrazia dena dela dirua agintzen dela. Tendi agindu du, bai, bila abertzi agindu du, baina gaur bezin garbi ez da behin ere ikusi izan. Zer galdera gehiago dabe hemen. Politikan benetan parte hartu nahi ote du jendeak. Bueno, badakigu jendea aspektu da, bueno, politikoa ez da. Baina, hala ere, beti bezala hartu nahi du parte jendea politikan, ez da. Espainian esate bat erako, datozpen deskundegu eta bentabar, baina baina jende gehiago hartuko du parte seguru asko. Ba zegoelako sektore handi bat politikan
parte hartzen zuena eta orain parte hartzen hasi dira, ezta. Orduan nik usten dut naiz eta politika dagoen bezala egon, ba jendeak parte hartzen hartu nahi duela eta batipa partizipatu egin nahi duela, ez boto bat eman gala urten ahaztu ezik eta egunero nolabait politikan parte hartu. Beste tipoko galdera batzuk badaude hemen, gerra eta bakea eta abar. Aldera bat egiten du, irabazleak bentzu duentzako gizarterik eraiki dezake. Ba, zailaran erantzat, erantzutea ez da. Baina, segun nola du, amaitzen diren konfliktoa, ba, ez dauka zeharratik egoni bentzituak eta irabazleak edo naiz eta bakoitzak pentsatu irabazlea dela edo galtzailea dela, bueno, ba, bakea egiten da momentuan eta ba, berri bat azten da eta nahi uste ere posible dela rekonziliazioa eta bakea base horietan egitea, no esan pesimista. Baita ere galdetzen du ba urtera indarrean oinarritzen ez den bakerik. Ba ez dakit. Estatua existitzen den momentutik ba da indarraren bitartez gizartea. Bakean bizitzea, ez da, orduan horri baten, beti dago indarra bakearen atzean. Eta logikoa da, ala, egotea bestela, edo zeine bake hori austea erabakiko duela. Globalizazioa eta multikulturalismoa. Hitz hauetaz asko hitz egiten da, baina oso konservadorea egiten du bere hitzaldia, baina zenbatetan globalizazio gehiago eta zenbatetan multikulturalismo gehiago era berdinean partikularismo gehiago sortzen da eta norberaren kulturari atxikimendu gehiago. Esan nahi dut ez duela globalizazioak garai baten pentsatzen esan bezala aurretik eramango partikularismo guztia, baizik eta partikularismo horiek indartu egiten dira. Ejemploa da, ezagik, telebistak eta gertatzen da, ez da. Momentu batean, kate bakarra zegoenean, ba, batzin, estadu guztian globalizatuta zegoen informazioa, eta telebista ikustea, eta bat, eta gaur ikusten dugu, herri bakoitza bere telebista dakala, eta askotan telebista hori bakarri ikusten dutela beraien herrikoa. Orduan hemen ere ez dut uste beste munduko osorik gertatuko danik. Gaian behar da gehiago sartuaz. Zer da nazioa gaur? Nazioa dan hor dakigu zer dan eta inok ez dakigu zer dan ez da. Badaude estadu diferentetan zatitutako nazioak eta badaude baita ere lurran denik ez duten
nazioa, judioak esate baterako, orain dela gutxi arte, ez dute lurralderik izan, baina inork ez du dudan jarri nazioa zirela, ez da. Galdetzen du baita ere, 19. eta 20. mendean, garbi zegoela nazioa zertzen. Eta gaur egun ez dagoela hain klaro. Nik uste dut hori egia dela. Nazioa eta batipa nazionalismoa, bueno, momentu batean sortzen da eskema konkretu batzuen inguruan, toki batzutan Frantzi koerara, beste toki batzutan ez dakit, Alemania koerara, edo abar. Baina estatuak aldatu diren neurrian, ba, nazionalismoa handi horien kontra dauden nazionalismoa bere aldatu egin behar daude, bestela ez den bate zer egin esan behar baterako Espainiko kasuan, ba, Espainiaren kontrako nazionalismoan esate baterako gure nazionalismoan, ba, Espainiaren eskemagin eta espantatu ditu, zan, soberan dio garra nahi dugu, eta ikusten da, Espainiak gaur egun ez daukala soberan dira, ez dagoa soberan dira, Europakin konpartitzen dula. Orduan neurri berdinean, ba, emengo nazionalismoa horretak, ba, sentidurik lehengo eskemak segitzeko, ere ustez. Eta berritu egin behar politike konzeptzio asko, konzeptzio horiek mundua bestelakoa, beste moduko batekoa, zen garaikoa, direlako, ez dakit, ondo esplikatu izan. Zer da euskal nazioa gaur esate baterako nimoditzen da, ba, niretzat Euskadi ez da nire nazioa, Euskadi da komunitate autonoma bat. Galdetzen bat ez Euskal Herria, ba, uste dut baiet nire nazioa dela, baina ez dauka inolako estrukturaziori oraingoz. Baina biharkoari begira ez dut uste sentidu behirik duene naiz eta independentzia lortu Euskadi txiki batek eta bastartu dutzi nazio horren zatiri handiena esatea batera. Orduan gai hauetaz ere refleksionatu beharko genuke ez da. Zer da Euskadi, zer da Euskal Herria, eta mila gauza, ez da. Dibuzten dut, bonsai txiki batekin konformatzea, ba, arro handi bat daukagunean ez dela komeni garria. Hizkuntza eta kultura aniztasunaz baita ere aldatzen du balioa edo problema bat, dudari gabe niretzat balioa da. Eta azkeneko urtea urtean nik usten dut euskal hizkuntzak euskaran baztertzen ari gerala. Ez da beti izan diren ez dut elentzen nola euskadiko eskoletan frantzesa ez den erakusten euskaldunen hizkuntza bat izan da. Nik usten dut euskalduno txien ez iru izkuntza bat ditugula, erdera euskera eta frantzesan, erba gehi hori badaude, baina hon, horten zitsikia bat dutena, eta gure aberastasuna Europan ez dela euskera izatea guria, hori importantea da, baina ez hori importantea guada, euskeraz aparte, gainera, beste munduan importanteak diren bi hizkuntza
gurea izatea, izatea, ez da. Orduan, ikusten da, mutilatzen, ari gerala, geure nazioa eta geure identitatea. Dauzkagun gozak, bastartzen, ari gerala, historiari, gertatzen, demizela, adibidez, ez da. Badakigu identitatea sortzeko, identitatea sortzeko, etxe egiteko eta bukotzen joateko baita ere, nazioan sortzeko, abona identitatea behar da, badari gabe, baina identitatearen atzetik segitzen bada, azkenen nazio hori ez da sortzen ez da. Ejemplu hori garbiena Espainia bera da, ez da. Espainia da, edo erakutsi digute dela pueblo indomito, una gara sin fin, pureza de sangre, independencia, lucha contra el enemigo, que no ha sido invadido por nadie, en fin, cosas que hasta el más tonto, si los piensa un poco, resultan ridículas, ¿no? Pero bueno, en base a eso se ha hecho la identidad española. Son ridículas porque no hay tribu o imperio que no haya pasado por España, ¿no? O sea, el pueblo invencible es de izan beñeren. Morabak behar edo arabeak sortzu den urtetan egon ziren, osea, gu kristianoak gaude baino gizaldi gehiago egon ziren eta esaten da pueblo indomito. Gero esaten zaigu komunista egon zela eta hori ere edo zinerari, izo da gala sortzu den urtagaran ez da, poterik garran sortzu den urte, sortzen duen urtoietan, mila rusa pasen ziren, eta etzan kristianon eta moroen aukako garra bat, ezik eta batzutan moroekin aliatzen ziren esto kristianoak, eta bestetan kristianoak moroekin, fin, naziak ziren. Hainbeste naziak, ba, derraman Kordobako kalifak, esaten dute, hilea beztu egin behar esaten zuela arabea emateko. Eta zehartik beztu zezun, eta gainera behi urdin ez euskan, ba, bere ama Nafarra zelako. Eta bere antxaren ama ere Nafarra zelako. Zer nahi dut, iaia islamismoa baino, eusko islamismoa zan momentu hartan, ez da? Eta nivel horietan nahazten mazan jendea, ba, sortziren urtetan zan hori da, ez da ondoten egin, da, ba, danak nahaztuko ziren, ez da? Gero baita ere, egi bat ez da saltzen zaigu, eta berriro itxura modan jartzen ari da, azkeneko reivindikatzen duena Podemos, da, uste, frantzesen kontrako gara dela independentzia, esaten duena, eta etxan independentzia gerra izan, izan zen konflikto internazional bat, eta Inglaterrak frantziak irabazi ziona, ez eta territorioa eta batalla batzuk Espainien gertatu, Espainiko jende normala, ez zero eski gintu frantzesak Espainira etortzari, eta atxatzen dian dozte mai, eta zoile, ba, mitologi utzak dira, ez da, bat gido gehiago zehonan, patriota bat. Eta, ba, zago zan beharri, ba, nantz dire liberatu zuten, gara dela independentzia hortan, eta badak gudu nola independizatu
zuten, ez da? Orduan, historia reduzitu egiten da mitoien bitartez, eta identitatea sortu, baina kalte egiten duen identitatea. Prinzipio horiekin oso zaila da, jendea, ba, ez dakit, Kataluniako problema, edo, hemengo problema, edo, ez dakit, Espainia euskal struktura problemak, oso zaila da, konprenditzea, buruan sartuta dukatelako historia hori. Naiz eta historia dure, esan diferent, ez dala horrela, eta naiz eta jendea gainea gutxi gora bera jaken ez dela horrela, baina bueno, tradizio bezala onartzen dan gauzak, ba, historia baina asko zindea gehiago. Usta. Eta euskaldunen kasuan ere berdin gertatzen nahi da, ospedet. Nei neuri etzal gustatzen nola ari gara egiten gure identitatea. Alde batetik mitoetan eta gezurretan basatuta dagoela. Horren dikan normala da edo zein eskoletan unei esatea romanoa retxizela eusko direktor. Logika guztien kontra eta datu historiko guztien kontra. Eta hori igual esaten dizute Irunen bertan eta eskola direnetoa ba, museo romana daukat ez da. Baina, bueno, naiz eta historia egia ez dala jakin, nahiago dugu, tradizio bezala, onartu, onaren zan ez da, etorri ez da. Eta beste herri guzti egin berdin pasatzen da, inor ez du euskadiko estatu eta bat. Nik uste dana alrebez da. Euskadira nahiko gala mapa batean behintzea ikusteko pasillu bat. Eran, eta pasillu hortatik pasadirela, ba, nortetik zurrea zirpazten tribu edo erreinu donak, eta beti gora pasadirela berdein danak ez da. Euskal Herria pasillu bat, dela. Eta behar bada horrek gehiago esplikatzen dula euskaldunaren izateko modua, beste ikuspegi aislatzen ez da horrek baino. Esate baterako, zergatik ez da euskara altzen naiz eta romanoa retorri, ba nik uste dut, argumentu logikoa, edo beste dozen argumentu bezain logikoa dela, pentsatzea, pasilu baten bizizien ezkero, ba, euskara eta beste hizkuntza ere dominatzen zituela gutxi gora bera, ez da? Eta hartu duzu, kanbo dira hartu zenaren ulertzeko kapazitatea baldin badakizu, esatera aterako, latin ez baldin badakizu, ez dauka zu euskara galdu behar, baina beste tokietan, hizkuntza bakarra segien tokietan, ba, galdu beharra zen. Ez da, zen, gure identitatea Espainiko modura egiten ari gerala. Eta azaldu nahi dugu polo indomito, eta nik uste dut egia tolo kontrario dela, beti izan dira paktoa egiten duena, bere inguruari, eta romanoek ez da azaltzen historian ez da ez da borrokatzi duan behar daren, esaten dute irudu egitea versioan dario euskaldun egon zirela jitzitun erroma bon hori zarekin baina ez zuten borrokarik egin eta beste herri gehien egin ere berdin pasatu dela uste esaten da baita ere arabeak ez zirela etorri Nafarroaren erdia erreinu arabea zen eta arabe bihurtu zela baskoien zirean, enera duan, arabeak ere gure artean eduki ditugu, eta duan, zer zen ez dago, azkeneko industrializioaz geroztik, zema jende
mojoa etorri dan, orduan, ez dabe bi euskaldun berdinak, ez da. Orduan, identitate mutilatu horren partez, uste de euskaldunak identitate zabalagoa eta diversifikatuagoa behar genukela, ez da. Ditugun tradizio danak onartuz, ditugun hizkuntza guztik onartuz, ditugun lurralde guztik onartuz eta martxan da. Askotan esan nahi denik, ba, azkenean Bizkaia handi bat ditugu, baina ez da ezer ez. Ege Euskadi egine, komunitate autonoma bezala, eta nazioaren itxure ematen, baina azken batean Bizkaia handi bat egiten egia, eta zentitzen dut, gehien da Bizkaia dut, izango, zehate baina, bueno, zahit, ejemplo bat hartzeko, ETV ikusten duzu, eta ez da existitzen, ez Real Sociedad, eta ez da hidu, magarri existitzen da, atletik, no? Eta beste gozta, oso guztietan gari pastzen, ez da, mundu ekonomikoa Bilbaoan dago, informazioa Bilbaoan dago, dana Bilbaoan dago, ez da. Eta Gipuzko esate bat dago beti historian Nafarroak egin lotuta egon dana, baina espalda amaten dira, ez da. Eta nik usten de onartzen ari gena, ezken hori, hitz egiten danean independentziaz eta soberaniaz eta bat, hiru provintzietaz hitz egiten ari gera ba. Tata nola bigo, hoi baino zarbait, gehiago gera ba, ez da. Orduan, uste nahi guk bere identitatea zabaldu beharrean, ez dutzen, ari gera ba. Eta ez arrondi ez dugua ematen gaina. Reduzitze horre. Eta gainea gehiago, sartu zaigu mania bat, historian beti eskubidea jotzen dugu, ez da. Edo alderdi konserva badorea, ez da. Ez atera, atera. Uste diren, en fin, hau, euskarra da, ez da. Zain nazio, jodez, hau. Idolo bat dugu, ez da. Euskadi. Ba, zain nazio, bere bizitza guztia gantzun. Euskadi, buruz, ez bat ere egin, erronan entzun egin behar zuena, eta gainera nazioen soberania ez zuen onartzen, ez dantz esan duaren mendean jarri zalako, laugarren goto hori nik esan behar dut, esan nazioen listu esala, basek egin batean ez esan duak jesuit esan usala, eta orduan beha jesuita. Beha ez esan duan nausia, ez da. Baina, gara iberean, eskaldun dut dugu, San Ignacio bezain personaje importantea, ez da. Lope da gero. Representatzen duena, Ignacio representante ez duen guztia, ez da. Kastilari garra deklaratu zion, beti bere euskaldun bezala tratatu zuen bere burua, eta zure fin hori betu, idatzi ziola kartabat, esan ez, jo, asko nago, no, no seke, edo aki, no seko alde, kristona esan ez harriari, garra deklaratu ziola, eta izan dala munduko aurreneko libertadea, ez da. Ditzo Bolibarre ala jontuz. Baina, bere inguruan egin gale egin dagoen, abizan maiztua zela, horia, Amerikana garrara, jundakua, eta bar, eta inor ez da, deskatu hoi egia dan, edo ez da, konprobatzen, eta bizka-bizka behin duzko, ez horra dala segituan ikusten dugu, ez da. Etzan jairo ara osoen, etzan pobrea, aire nausietako zenea zen, legitimoa, ilegitimoa ez da gizertzen, Amerikara etzen joen
etzen joan konkistadore edo militar bezala, bezik eta regidore bezala, oraindik ere Kuzkon bere palazioa dago, soldadu misera bine izatea eta palazioa eugitzia zailea da. Inkan princesa baterin eskuntza, eta horregatik bere alaba hainbestea saltzen da, eta berearekin erabaten du Amazonaseko aventuran. Azken batean, euskaldun hau dugu, ba, mundu guztien representatu duena herrien askatzailea, ez da? Eta hori baztertuta, daukagu guria ez balez bezala, ez da? Eta horrela personaje askorekin, ez da? Ni asko azartzen ez dut alderdiari, hainbeste urtean Donostian gobernatu eta abendik handiena dira Tomas de Zumalakarri. Eta Tomas de Zumalakarri dedikatu zan bere bezitzen Donosti bombardatzen, ez da? Eta Donosti bombardatzen zan Miguel de Zumalakarri, bere anaia, baina zan gira da. Baina Tomas baino asko importanteagoa, listoa izan zen, kaduzko gartezko presidentea, eta bit oso politiko importantea, eta Miguel desagertu da, eta danoi Tomas gustatzen zaigun, eta Tomas ba eskeniko absolutista zan bakarrik ez da, eta segiko milorre ez da, mila histori hauetago kontatzen, baina ez da gitsi, kuriosidadean ematen dute, baina esan nahi duena da gaurko identitatea ez zatela nahi gustatzen, mosten nahi dalako euskal historia eta euskal kultura, gauza berdina esan egin historiari esan dugu mari jarraitu buruz kulturari buruz eta beste hainbat gauzari buruz eta herri aberaz bat eta herri importante bat, eta Europan nazio serioa izateko duen posibilitatea duen herri bat, ba, bihurtzen ari gira komunitate autonomo bat gehiago, eta kultura, historia eta bat, tapatu bat. Eta hortik, nioztan dut, ez duela eze honi gertengo, baina seguru asko behi usatu mezia eta hementxe hementxe txuko dugu. Atera enpate dago baduzuen? Momentu enten euskadi sekta batzutan txatutu da bizitzen. Haiz eta partidu politiko izena jarri, ba, sektan tankerakoak direla, bagoitzak bere historia, bere kultura, bere tradizioa, bere ikuspegi, euskadi, eta bat, eta nazio bat egiteko, ba, kutsi gora behera, historia bat gehiagutana egitea ez dagoela jakitzerik, pasatako gauza bat dago, baina bueno, interpretazio konpartitu bat eduki beharra dugula, bai historiari buruz, bai kulturari buruz, bai pluralismoari buruz, azken batean gauza hauei buruz, eta momentu honetan
ikusten du zertara bitxak, edo alderdi politiko bakoitzak, edo ez dakit, talde bakoitzak, ba, bere ikuspegia daukala, eta gaina ez duela zara jakin nahi bestearen ikuspegiarekin, ez da. Eta niretzat problemarik nagusiena hori da, zegeia hori nire, ba, ez dakit, uste, gara da jendea konturatu gala egunen batean. Nik beti izan izan hori dut, egon behar lukela Euskadin talde bat. Edo zen, ez alderdi politiko batekoak, edo bestekoak, onartzeko, baizik eta bakarrik, Euskal Herria nazio bezala konsideratzen dutenak, eta noizein behin, bilera egiten dituztena, ba, interesatzen da, gai ematen. Bidez, eta edo zen, tolitean Euskal Herria. Ez da oso idea originala, eh? Ba, iso de Gipuzkoan gerrandoren sortu zela la Akademia Errante, eta Akademia hortan sortu zian gerran alde batean eta bestean ibili zianak, esatea dutako Martin Santo sozialista, Oteiza, Arteche, Frankzio Marapa, Santu Sana, Utsu Gara Bera, ideologi guztitako jendeak Gipuzkoan biltzen. Hasi ziren eta segi ziren, Akademia Errante. Gero galdu zan probitu egin zutelako. Baina izan zen intento bat, ba, jende diferentea eta pentsamentu diferentea zutenak, elkarri gutxienez entzuteko, ez da. Elkarri gutxienez entzuteko. Eta egiten zuten bilerak, ba, egin baten gai bat aukeratzen zuten. Eta, iritzi ezberdinak, amazatzen. Ziren, ez da. Nei gustatu gaitzete gala, zerbait, gara moda litze euskarri, baina, bakutza gure getoan zigera. Ni hone aia bildu, zekar nez, bildu itzatzen, itzala nere, nere oizko mundua, en fin. Ba, iruro euskarri, euskarri. Euskadi, aipatu duzu sarri, baina Nafarroarekiko harremanak nola da? Nola daude, nola ikusten dituzu, bada, retorkizunik? Ez Nafarroa dela, gure nazioa ez da. Gutxura dela. Eta gauzoago oso gaizki egin direla. Gaina gehiago bat egin esaten. Uste dut, engainatu. Egin gaituztela konstituzioa egin zenean politiko nabarristek, Delburgo eta bien, esate baterako disposizion transizional kuarta hori, posible egiten duna Nafarro Euskadin sartzea, ba hori asmatu zuenak egin zuen para todo lo contrario. Behin eden Nafarro Euskadin ez sartzeko, izan ere, zuk egiten badezu komunitate autonoma bat Euskadin beste bat Nafarroan, gero inbitatzea bestia zure autonomian sartzea, ba, imposiblea da. Eta hori aprobatu zuenak, gusten dut egin zuela, behin ere Nafarro Euskadin sartuetzen. Jo dezagun, ba, Euskadin diputatua pixka bat argiagoa izan ziren, aldrebez, egite zutela disposizio transizio. Hori, ez da Nafarra Euskadin sartzeko posibilitatea eman beharrean, Gipuzko Bizkaia eta Arabari Nafarroan sartzeko eskubidea eman. Orduan gutxienez, problema gero eskutan egongo zen, ez da, ez da Nafarroaren eskutan egongo. Baina beste mila osoa, usten de, ez da, txanak zinen arrua dan, eta hori, ez da, baina Arei baten Gipuzkoan etxeko bat, entidaderi Basko Navarro ez bat emasen. Kolegio da, ba, Basko Navarro, kolegio da Zamazetzen, Basko Navarro, dan esan Basko Navarro beti ez. Donostian ez da egongo eskultura bat behar dara, Nafarroa sartzen ez dan.
Euskal bizkeria eta labango eskudoekin. Eta hori dena galtzen. Galtzen ari da, gero ere moran, zan ere. Dia basko nabarro tarmin hori, zan ere da. Diario basko gare, Nafarroan zaltzen zen. Oain nabarro, Nafarroan zta numero bat berkak. Zaltzen, esan nahi den, bizitza guzti jara baki du esan naiz. Nafarroa, Euskadi, tabar, baina benetan gertatu dana da urrun tiratzen joan dala, Nafarro, edo gu joan gela behar bada hemen ema zer den komen izitza jena Nafarroa eta gu komunitatea gardenean izagotea gaur ja kasi imposiblea da, esan behar duke komunitatea inpartitua edo mila ega daude gaur bueno, bakizu ere ditzoa galtzatzen jara zen da, ezta? Jarrenik zuzen, alkarez. Orduan, dertxo horre, mila posibilitate ematen ditu. Ez bakarrik Nafarroak egin instituzio komunoak eukitzeko, baita ere Frantziako herrialdeekin. Baina gozor dieta zinu bizko. Interesik jartzen ez. Eta gutxiena hartzen duena dira, ikusten dut, Euskadiren independentziak inguruz hitz egiten dutenak eta legeak ez du esan zen esatea aterako Euskal Zendiara zerean gaudela uste ba, Euskal Zendia Euskal Herriko instituzio bat ez da Euskal Herriko instituzio bat zizak, ona parra, danak hemen da du eta ez da legealdetik inolago problemari sortzen Europan bale duen baile de Auspa eta bueno, frantzesez ez ditean italiko herri alde batzutan kargu publikoen bilera formalak egiten dira, nazio diferentetako eta aukeratzen dute autoridade bat eta nazio bat balizu da funtzionatzen dute ez da hemen ere bila gauza egitea posible da uste denik, baina atzai hori interesatu itxura lan esan edo izugarrizko prejuizioa enduzkan historiko dugu eta zaila da gulpa bat edo beste hori dut batatzen. Enkortu dituzu zenbait galdera eta bueno, zenbait persona eta zuzun izten da, no? Erginren horrek, ez da, zer uste duzu igual, badago galako lider krisido bat edo lidergoa, igual partido en el esquema estuer datik kanpora zerbait proposatzeko eta horako esan nahi zen dut erakunde hori edo zuk ez danen gainetik aipatu duzu ba kaldera geratzen ez eta igual ona izango ditzaten eta partidu batekoak eta bestekoak eta rena kaso horra gian horako ulertu dizut edo lider batzuk edo igual beharko dira hori aurre eramateko ez behar bada behar bada politikaren munduko gauza baina kulturaren munduko gauza da baina kulturaren ere berdin gertatzen dela uste den lideran eta zutori ez dizut ondo ulertu baina aldatuz pizkada daia eta aprobetsatuz Felipe González zintatzeko egiatze du liburu bat esanaz Europako eta Espainiko krisia ez dela soziala eta ekonomikoa agarri dela liderazgo krisia bat. Eta gero baita bezan duzu militarra zer duztez ez da petela ingarra militarra gorko zerean da baita. Bi pixka bat arritu egin naiz gaur egun polizien informeak unikoa dituzte edo zen gazte kartzelera mateko beste gehiagori gabe. Horba natu horretatik ez dakit hori izan nahi zen duen edo beste bide batetik pasaren. Eta ez ikustu dut hori indik polizia badukila edo? Ez, militarra esaten duen ejertzitoaren zentidua.
esaten da mea, markartzitoa dala, Espainiko mila egaren garantien eta bat. Oie, dira gare bat ikuspenak, ez da. Gero, Europan ejertzitoa ez dauk, kalera. Ertetxeik, ez dela otame bombardatu egiten, ez da. Esan nahi de, ejertzitoaren indarra oso limitatu dela. Ez da gauza bada, polizena eta jetu desunda, ez da. Hoi, aspalditik datorren problema da, Espainiko derecho penala Europako progresisten ditakoa zen, edo hori erantzi ziguten, batik bat reinserzioari begira egindako kodigo penala, baina bueno, gero mila lege erantzi zaizkio kodigoaren, espirituaren kontra dihoaztena. Eta nik uste dut, azkeneko urte hauetan gainera, asentuatu egin dela tendentzi hori, ba, gobernu bakoitza indartzuaren imagenen handi dut dago, ez da, firmezarena, gobertasunarena, eta aldun, aldaketa guztien kontra dikazte, komeni diren aldaketen kontra, esatu bat dut, ez da. Egoera berri batean gaude, orduan legeak etorri beharko luteke egoera normal batean ziren bezala, baina ezer pasa ez bat bezala. Segitzen du, ba, gobierno hori komentzio dut, ba, no, firmeza demostratzen ez. Hori ez da ez, gaur egun, eskat ikusita ez, rasoia ikatuko ez. Rasoia politika, hori izan da ez, eskat mobilismoa, pasatzen uste, Katri Katalunian, bai Euskal Herriko kasua, ba, eta ere zuepen abena eta ahal da gaur egun politika egiteko modua eta Europa sartzen bada ere hasi posturak hartzen dituen, ez dut posturik hartzen ez probatu da nola bai, ez munduan esaten zuten, alako krisi bat ez Balkana, Ukrania, Europa ere neko inmobilista da zentsu horretan hori hartu da gaur egun politika egiteko modua. Ez da, gehiago rezen duten, larun batean, entrevista bat egiten zuten, Santos y Colombiago, presidenteak izta. Eta etxura nesango parke prozesua, ba, aurrera dihoa, eta ondo dihoa, eta ba, ez da. Baina, presidenteari sektore guztien etxura nes, kontra jartzen ari zizkio, ez da. Eta behar, esatezun, bakeak ez duela nolago betajari ekartzen minoritzen eta danai bildurra maten gila eta etzatzen duela goba betxaren egoera gaizkitzu egin dolala, ez da? Eta mila egendu bau hartzen dutu esate bat erako ba lurra inbaditzen dituen paramilitarrak bakea bandi manoto hartzen ertetzen dute ejertzitoa gerra bukatzen bada ba, galtzen hartatzen du baita ere, ba, handabitzen gehiago irabazten dutelago, eta bat ipat, promozio emartzeko tokia zelba delako dirudunak, galtzen hartatzen zut dela, ba, pakea egiten bada Kolombian, nahi eta nahi ez justizia pixka bat egin beharra zegoela, eta hartarako, ba, dirua zeukatela, ba, inkostua, beste tokitan zela, kendu. Kampesinoek bere aldetik bildurrak zedela ba, zabaldu zalako Kolombia guztian lurroie farkeko eskuetan galdituko zirala eta beraie lurra galduko zituztela. Beste aldetik bitimak ere kontra jarri zitzaizkioa. Beste aldetik gerrilerak, ba, claro, Estados Unidos eskatzen diela estradizioa. Eta hori behin ez dute lantuko. Orduan, bakea hori betetzen bada dela posible, eta bera alduen arte ez du da hori permitituko, ez dagoelako bakea egiten dut horrekin.
Da gero azkenean izate du, eta gara maten nahi den prozesua, presidente Uribe hasi zuela, eta bera bihurtu da doa, etzairi handiena, ez da? Hau hobeto espiritu da, esaten zuen. Eta nahi asko horatzen zidan hemen gertatu da. Hemen gertatu da. Uztuen dano, alkien nahi genula eta problema nagusi, nazela, eskenea gura eta ba. Eta nik usten de, jendea horretuta, zegoela, ez da, egoera batera. Espainian, esate batera, go, bat, terrorismoa zen, politika politikoa, zegoen elementu bat, ez da. Eta gainea danan etzalia zen, eta, bueno, horre gauza asko papatzen zituen, ez da, orduan. Behin izan duen Espainian terrorismoaren erotu bizi ziela, eta hon hartu dintu dizkuma, osak eta erretzen. Ez da, eta zango, baina nik uste de, egin den pakea baino, nahiago zutela lehengo egoeran segitzea, ez da. Eta Euskadin bertan ere, ba, jende asko, nola etxan esplikatu, zer pasada da, nola bukatu da, eta ba, ni uste de, garra bat, bat galdu balute bezala, sentitu dala jende asko. Naiz eta on, lasai eta kapea, bizi ez da. Eta denbora izu gara galtzen dela, barrakonsegia zikioa, eta memoria, eta relatoa, eta gozoi eta zitze egiten da gozoi. Ez dugu gara batean, importantzik ez da, ni uste de, gure kasuan. Euskalduna pakean izkiozik errekonziliatzen dira, baina beste toki guztietan eta hori esaten da ez da gira soluzion de konflikto tratatzen duen liburu guztietan ba, konfliktoa bukatzen denean lehen bai lehen egin behar esaten dira zintzilikaren gelditzen dira probleman erabakia esan nahi dute Irlandan gaur ideako pasoak atea beharko balira bekartzatik jendia kontra jarri gaitzatua. Baina egitzen momentuan jendia aldoz, zegoela. Espainian aldrebez pasatu da. Ez dute aitortu nahi bakea dagoen ikimen. Neurri, ez dute, uste neurri bat behar da hartu da nahi egoera berriari laguntzeko, hartu dira lana uste de pega edo problema jartzeko izan direla eta hori interes elektoral bategatik egiten dela, ez da. Ba, firmeza horrek eta gobernua horra gala esateak eta bat, txura ez boto gehiago naten ditu. Ba, bidume esatea, baina ez da egite erantzun dizutan, baina nik neure sensazioa da, ez zala ondo bukatu goza, edo ez da zala ondo bukatu goza. Eta uste baino jende gehiago, zegoela konforme lehenko gobera. Bai, hala ikusi da ez, arrazoi Santosi laguntze bat dio nean, ze Santosi egiten ari den eta arrazoi zer egiten. Mm. Esterik edo, dela gehiagi gustatzen da euskera bilatuko dintuke pega euskera jende inguruan ere, ez da baita euskera banduan inguruan ere behin ezi euskera ikusten de momentu batzuetan bantuaren inspirazioa izan dela bat
batutzea ez da. Naiz eta hizkuntza moztu edo itxi, ba, batua, badak egu beharrezkoa dela ez da. Baina nik usten dut behar bada flexible dela, agoa izan behar zela ez da. Garai bat egon da eskolarrian, euskaldun zaharrak, euskeraz hitz egiten atrebitzen etxirana, ba, zaten zielako euskaldun berriak, ui, eta hola esaten, ui, hola da, eta bat, eta. Ni eskolara erderaz jakin fantzan, eta maizua betxekin euskeraz, eta da, eta. Beste, baina tontoa ez dugu erten, ez da. Baina, askotan, eta irakaslea ere izan naiz, euskera batua dena, urte askotan, egun batean dira, bakin noen, neure euskera, hitz egitea. Euskera hori dikulo esan zelako. Zagi, euskar batean bizitza guztien dut, esan badu, ez da gizeati izan behar duen dut. Mententzen gehar, berdin, dut edo dut esan moduan. Nik euskara dekin beti pentsatu izan dut, karo, utopi izan da. Euskara batua baino, beharrezkoa goa dela euskara errestua. Ez da giti, eskutza bat errestutzerik badagon. Baina, askotan hemen, euskara saltzen da, gauza zaila bat bezala, eta zenbat, eta zailago hobe, eta batzu idazten dituzte liburuak, eta zer ententzen ez bada, hobea. Ententzen bada baina. Orduan, zerbaitek ez du funtzionatzen mundu hortan, ez da. Ez da genola espiritu. Nei nere alaba izate jo barkau, eta zate jean zu, ez da gituzkoaz. Izaten da barkatu. Esan nahi dut, dogmatismo batea aliatu gerala, ez da. Eta beti ikusten dut duzu, erdizuak dutua, nor, nori, nor, eta gozo dugu. Eta neure akusten azte manez, azkete neure enaiz aklaratzen, ze garbo eta ze gauza erabizu, ez da. Enaiz, gai hauetan espertoa, baina euskerari egin egin onen, onna hundiena nik ustean dela izkuntza errezagoa egitea. Ezker jendeak nik zitu euskara etxegi, ikasi ez du hitz egiten, ba, eskaua egiten zailako erdera etxegitea, ez da. Baina ez da egin zertzen, galdu egin ez. Eta egin zertzen galdu. Ah, bai, bueno. Eta gero nik ustean dela dirua tiratzen dala. Euskararen eta euskal kulturaren aitzekia egin ez da. Kulturako 70% uste ente bera joaten dela eta nik orain ez detenten zen zergatik daukagu TV kanal bat erderaz. Diru horrekin egin egin kanal bat euskaraz, bueno, kalidade izugarria duena, interesantea dena, eta da, behedir guztia azaltzen da, erderazko etebean. Eta erderaz ikusteko telebista ba, kanal pila bat badaude ez da. Eta gainera, euskal telebista sortu zen garaian, euskeraz bakarrik izateko asmoarekin sortu zen. Naiz eta gero legearen kontra gorortoren garaia erderazkoa sortu, tartzen politika ibilkoa ez da. Gipuzkoan esaten da, ba, bezkaitarra nola, euskaraz ez da giden, ETB erderazkoa ez da. Jartzen zirek ez da. Baina, hor tiratzen dien milioi horiekin, bani guztan dut, oso izu horregiak egitea, posible dala, eta sentidu zuan du, baina, hori izateak eta asmoa hori zela. Nei behin lagariekin itzeitzen, akarun itzeitzen eta esantzean, jaken izan bandu,
etere zer izatera bukatuko zan, ez duen sortu ere, egin du. Antoja ikusteko, ez zinten nahiko da. Izan nahi dut beste asmo batekin, egin zan, gero, politika zan, polizan da, hori da beste. Erdera askoa sortu zen, bera, hor jurtu nidean dirudanak, hobeto aprobatxatu. Kodira ba, eta be, kalidadeko, kalidadezko batekin, ez da. Esterik ez? Ba, batu txaten dago dugu. Ia bateria bezizkietan, eta esan egin osea zerbait izan dugu da horrekin. Ia bateria.